Eguerdion, ondo etorri zarien guztioi eta eskerrik asko. Ja badire hilabete batzuk, ia urtebete osatu gendule Ondarroan bertan bentzat udalbiltza sarea. Helburu pare bat edo hiru bazituen, eta emoten dago gaur egun, edo gaurko egunean bentzat, finikitatzeko moduko erakunde edo mugimentua garela ja udalbiltza sare hau. Hainbat mobilizazioa burutu izan dugu, bai Ondarrun bertan, bai Euskal Herri osoan be bai. Uste dugu gainera ziurrenik udalbiltza berak Euskal Herriaren historian edo azkenengo urteetako historian suposatu izan dauenan guzti horrengatik ere lortu izan diezela mobilizazio importanteagoak beste batzuetan baino eta hain zuzen atxikimendu berezi batzuk lortu izan dugu be bai. Eta momentu honetan behintzat helburu importantenetako bat lortu da edo behintzat sorpresa handiegirik espadago lortute dagoela esan genezakean. Hain zuzen, han auzipetu zituzten 21, 22, 23 lagunek libre dagozela gaur egun, asobi dute dagozela eta eberen bizimodu normalidade guztia egin dezaketela hemendik eta aurrera. Ez da gauza txikia. Badakigulako hainbeste urteetako oinazea izan dela euren lepoan eroan izan da bena. 7-8 urteetako oinazea, incertidumbrea, eta hori edozein bizitza normalean ere itzerezko eragozpena dalako. Beraz, helburu bat lortute dago. Bigarren helburu bat esan genezake lortu genduela, edo lortu dugula, uste dut, dan hartan lortu dugula eta. Eta da, hain zuzen, hainbeste urteetan Euskal Herrietako instituzio ezberdinetatik sortutako udalbiltza, udaletxe eta beste instituzioetatik sortutako udalbiltza mugimentua, Euskal Herriko probintzi guztietako edo erakunde edo geografikoki sakabanatutetako zen ubikazio guztietan indarra eta presentzia okiraben erakunde honek badirudi libreki hemendik aurrera ere bere jarduera burutu ahal izango dauela. Hori ere bada lorpen importante bat eta espero dezagun, lehen esan duten modure, sorpresa handiegirik ez egotea hemendik aurrera eta hori ere hau guztia normalizatuz doana ala lortu ahal izatea ere bai. Horrek gauza biak bentzat, ziurrenik aurrerantzean be sorpresa on asko eukiko duguz, baina bentzat honek gauza hondiak lortute horrengatik deitu zaituztegu eta horrengatik nahi dugu aprobet ordubeteko ekitaldi txikitxo bat burutu. Omenduz, auzi horretan parte edo biktima izan direzen gure herrikideak edo bentzat komarkakideak edo Euskal Herriko biztanlekideak ere bai, eurek omenduz, eta baita ere geuretzako eta Euskal Herritarre garen einean bentzat geuretzako guztientzako pentsaten dugulako lorpen importante bat dela. Bertsolariek hasiko dire eta botxen faltan gaur Jon Arrizabalaga badago, baina Markinako apoio txikitxo ekarri du, Iratxi Barrabe badago. Amaitu da eta bapo, baina ezken bizen galako, baina ezken bizen galako. Maribi eta Loren azkenik, biak datoz etxerako, txalo bero bat udalbiltzako, gure kide bientzako, gure kide bientzako. Gaur pozinator kantari, aurko ekitaldiari.
Hortxe pozik ikusten ditut, jende guztia nabari, eta hemendik zorionak gaur udalbiltza.